nahiko genuke Salvador oroitzeak gutako bakoitzari ere balio izatea. Euskal Herriaren luze zabalean, egunerokotasunean, euskaraz normaltasun osoz bizi ahal izateko, oraindik ditugun erronkei gogo berritu zeltzeko. Salvadorren oso laguna izan da. Eta berak azalduko digu Salvador nortzen eta zer egin zuen. Udari gazte ausartak sortu zirela, talde antolatuak zirela, bizi emateko ere prest zeudena, autodefensarako armatua zebiltzenak, Euskal Kixote berria, eta horien zutean antzemanion gazte horien arpegiak ez zitzaizkiola arrozak egiten. Hurbilekoak zituela, seguruenik etaren sorrerago garaikoak izango zirela. Nire orduko pensamentua, harenetik 1000 kilometro atzerago zegoen. Buru argia, hitza askea, ezagutza humanistiko aberaza, iritzietan askea bezain ausarta zen, irakorle amorratua, batez ere, Pio Baroja zuen gustokoen. Okerrera egin zuten orduko nagusiekin zituen harremanek. Esan bezala, Baroja Pio deituaren irakorle amorratua zelako, eta orokorrean euskogintzari lotu egin zegoelako, zigor gisa erbesterazia erabaki zuten. 3 destino toki jarri zizkioten aukera. Berak, Maulera joatea erabaki zuen. Garbi baizaukan, estatu mugez gaindi, iparraldea, hegoaldea bezein Euskal Herri zela. Salvador aberregunean egurtu zutenean ateratako originala dira, ondituta zuek ikuntza zuen. Euskal bidun maite, organika zela da, ere manen haute. Bankiren jonantena, ere izan bai dirade, ene oina zeminen, eskaintzen baiote. Bankiren jonantena, ere izan bai dirade,
zeminen, eskaintzen baiote. Eskalduna naiz eta eskali dut maite, horkatik antzelara ere manen nuke. Eskalduna naiz eta eskali dut maite, horkatik antzelara ere manen nuke. Polizia gogor kargatu zuen, kalean bezala tabernatan, harrapatzen zuten edonorren aurka, zauritu gari utziz. Zaldibiara itzuli zinanean egin geunen topo, eta agurtzeko bizkarrea jo zintudanean, ala esan zenidan. Kontuz, ez ikutu, egurtutan atorreta. Polizia kargatzeari ekin eta jendea iesen hasi zenean, zuk artean apaiza, herria esnatzeko eta altzatzeko balio bezan nire sakrifizioak pentsatu, eta bertan geldik geratzea erabaki zenuela esan zenidan. Ez zinean Gandiren jarraitzaile, baina bide hori ere hartu zenuen herriaren alde. Poliziez inguratuta buruti bera porrakin jo eta zu kieto bertan. Horrela jo eta ez zinela mugitzen, ez zenuela errazionatzen ikusita, poliziek aldegin eta bertan utzi zintuztela. Gertaera hori, Venezuelan PNVk argitaratzen zuen gudari errebistak argazki eta guzti ekarri zuen handi lasterrera. Eta norbaitek errebista horren alde bat zuri ze horri poltsekuan sartu jendartean zen biltzala. Geroago detenitu zituzten batetan, errebista hori erakutsiz poliziak onela esan omentzin zuen. Usted se ha manifestado en la berriguna de Pamplona, eta zuk erantzun. Yo no me he manifestado en la berriguna. Yo, como ustedes saben, soy escritor, y me interesaba ver cómo reacciona el pueblo frente a la represión. Nosotros no pegamos a nadie, besteak, pues vestían como ustedes, zuk erantzun. Beste batez, 78ko abuztuan, Manzanasi eta estado de excepción indarrean, Ordiziako kuartelean Zaldibiko 9 lagun redada batetan detenituak. Gela batetan elkarrekin gure aita, zu eta ni neu 3 lagun. Sartzen da, unibertsitate pasatutako guardia zibil bat eta botatzen du. ¿Quién de los tres es el más malo de los tres? Eta zu, oiga, que aquí estamos 4. Besteak, todavía seguimos con la cresta alta, Goizarri ederba, beti jaikitzen du bai, jaiki eta zorionean zonbai, bizi hobeago, denek dukete dugu, baina bakarrik ezin egin asko, haur batek sortzeko, sorritzenea ezko, bizi hobetzeko, lege bihurtzeko, norda abiatzen, agintzo maite biltzen, herriaren salbatzen, herrioari kentzen, norda abiatzen, agintzo maite biltzen, herriaren salbatzen, herrioari kentzen. La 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 Printze txikia, itzulpena. Anoetarrek antzeztu ere egin zuten, eta gaur guretzat, haren zati preziatuetako batzuk eskainiko dizkigute. Aha. Horra hor, beste iresle baten bisita. Egunon? Sombrero bitxia duzu oso? Txalo egiten didatenean, eskuz hartak ematen dizkidatenean, agurtzeko bat. Abai? Jo egin itzazu zure eskuak, bata bestearen kontra. Eta zer egin behar da sombrero eror dadin? Benetan, zinez eta egiazki, asko miresten alnauzu. Asko. Mireste horrek zer esan nahi du? Bada, esan nahi du, planeta guzti honetako pertsona ederrena. Dotoreena.
dirudunena eta burutsuena naizela onartzea da, ala jaino. Baina, planeta honetan bakarra, zu zeu zara? Egin iezadazu plazer hori. Miretz nazazu, ala ere. Ba, miresten zaitut. Zumetak egindako bi artelanak, Inarrek eta Veronikak daramatzate.